Bueno, egunon denori, aurkezten dizuet hemen Korg Stage Eco, hau da Roland berreunda bat, horren RE berreunda bat, horren kopia bat, sasoi berdinekoa, 70 markadako bukaera, 80ko markadakoa. Eta, bueno, hauxe dira bere kontrolak, piztutzeko, power, bi sarrera, A eta B, bakoitza bere volumenarekin. Aparatunek gero gainetik ikusiko dugun moduan, 3 buru dazke, 3 reproduzio buru, grabazio buru bat eta 3 reproduzio buru. Aukeratu daitezke, bat, bi edo 3, edo bi batera, edo 3 batera. Hemen dago feedback efektuaren luzeera, zenbala usatuko dan, velozidadea, zintaren velozidadea, beraz delay denbora ere honekin aldatzen dugu. Hau da, reveraren kontrol bat, direkto edo ekora juten dana. Hemen efektua bypasseatzeko aukera, edo hemendik edo pedal batekin, ekualizazio txiki bat, agudoak eta grabeak, irteerako volumena zein izango dan, maila, eta hemen dago, kontrol hau da mix bat, eko eta reveraren artean, bale? Honek dauko, eko sistema eta rever muelleetako spring rever oitako bat, eta mix bien artean. Hola, hemen entzungo nuke bakarrik ekoa, hemen eko eta revera biak, eta hemen revera bakarrik, bale? Eta hau da mix, efektu gabe, en direct, eta hemen efektuarekin, bale? Hemen askinatzen dugun efektua, edo bat, edo bestea, edo biak. Bueno, goiko partea ikusiko dugu. Bale, goiko partea hau altzatzen badugu. Hemen dago. Orain kenduko dute tapa hauek, ikusteko buruak eta ikusteko zinta ze sistema dauken funtzionatzeko. Esan bezala, Roland RE berreunda bat dauken sistema berdin-berdina da. Bueno, hau da sistema, ikusten zu hor buruak, dauke buru bat borratzeko, bat grabatzeko eta 3 reproduzitzeko. Imaginatzen dut eskumatik eskerrera, orden horretan, hola dijoa zinta, hor, beraz lehenengoa borrado izango da, bigarrena grabazioarako eta beste 3 reproduzitzeko 3 buruak. Imaginatzen dut hori da, ez da seguru. Ikusten zu sistema ze berezia dan, sistema zinta luzea da, baina hor dago solte, hemendik ateratzen da, pasatzen du buruetatik eta hemendik sartzen da. Hau da, Rolanden sistema berdin-berdina. Bueno, hain funtzionamentuan ikusiko dugu. Bueno, sartu dugu mikro bat, hemen, sarreran, erdialdean, ja, hemen dago pek, ja, markatzen du, nivel, bueno, egokia esan dezagun, aparatu analogiko bat izateko, orain abotza entzuten ari gara efektori gabe, hemen daukagulako kenduta mix bukaerakoa, irteerako mixa daukagun direct, hemen irteera honetan jartzen du direct eta effect, direct, effect, eko eta rever. Gogoratzen dut, aparatu honek dauke delaya, ekoa, eta rever bat, spring rever, muelleetakoa, bale? Orain, entzuko dugu revera. Bai, bale. Erdian jarriko dugu entzuteko seinale garbi eta seinala reverekoa nahastuta. Bai, honekin esaten diogu ze efektua irtengo da sarrerara, irteerara. Ekoa bakarrik, bai. Bai, edo revera bakarrik. Hola, revera bakarrik. Bai, bale. Kontrol honekin neurtzen dugu revera nola bideratzen dugu, edo ematen diogu sarrerako seinala, edo beste aldean ematen diogu delayaren seinala bakarrik.
Ikusten duzue, nola rebera sonatzen du bakarrik delayan, ez sarrerako seinalean. Vale. Feedback. Ba. A ver. Bueno, eko bakarrik. Bai. Ba. Feedback. Ba. Ei. Bai. Ba. Abiadura. Bai. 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 Locura. Ba. Bai. Topera jartzen badu feedbacka, realimentatu egiten da. Eta etengabe gelditzen da. Eta hasi gaitezkean bajaradak egiten. Hori buru bakar batekin, baina aplikatzen baitu hirurak, hiru. Ba. Bueno, delayrik gabe, reverse, ba, i. Bueno, hau da katxarroa, ez dauke sekretu gehiago, hau da gero ja jolastu eta ondo pasa.